Kaixo lagunak, hasi gara 2021-22 kursoa itxaropena ikastolan. Aurten gainea urte berezia da, 50 urte betetzen ditugu eta ospatzeko asmorekin gaude. Kurso hasieran, oraindik pandemiaren barruan gaudenez, protokoloak zaindu egin behar dira, badakit askok irakurri dituzuela, ez dago aldaketa askori joan den urterekin, aldaketa batzuk badaude, baina dira ajusteko gauzak gehien bat, eta bakarrik esan bat dizuet, printzipioz gauzak dauden moduan irauten duten bitartean, gure protokoloaekin zorrotzak izan behar garela. Nik uste ikastola nahiko ondo kudeatzen nahi dela pandemia, eta orduan landu dezagun, egin dezagun ahalegin guztia, pandemiarekin ondo amaitzeko guztion artean. Zeintzuk dira urtengo nobedadeak, ze gauza aldatu dira ikastolan? Aldaketa sakon-sakonak ere ez dira egin, baina apainketa lan batzuk bai. Hor besteak beste, DBH-ko ateak margotu egin direla, ja giroa pasillotan beste bat da, koloreak dira ikastolako eraikin nagusiaren fatxadako kolore nagusi horiekin margotu dira. Zer gehiago egin dira? Nolabait mantenuko bulego berria erekin da, hor gabezi bageneuken eta hori ere eginda eta martxan dago. LHB bateko gunean aire egokitua ja jarrita dago eta martxan dago. Egia da 100% oraindik ez, baino gela gehienak ja aire egokituarekin daude eta aste honetan, hilabete honetan, falta dienak osatuko dira. Eta orduan, horiren martxan dago. Baita ere egin dira, konponketa txiki batzuk, bai sukaldean, bai radiadore batzuk aldatu dira, beharrezko zirelako, eta abar. Eta gero apainketa lan batzuk egin dira baita ere, azpimarratzeko 50 urte betetzen ari garela. Kurso honetan ze proiektuekin jarraituko dugu? Proiektu batzuk martxan daude eta bereekin jarraituko dugu. Baiki bullyingen kontrako proiektua dela, 2030 agenda badakizue, inguru giroarekin zerikusia duen proiektua, nolabait agenda bat dago 17-18 helburuekin, eta hortan ere landuko dugu. Irakurketa plan bereziarekin ere jarraitzen dugu, hor aldaketatxo bat eginda zikloetan, kurso honetan posible izango dute beraiek erabakitzea ze ordutan aplikatuko duten irakurketa plan berezia, baino martxan dago eta berrindartuta gainera. Honen berri, gero dago baita ere musika proiektua, horrekin ere jarraitzen dugu eta espero dugu indar berriekin. Hori martxan dago, musikako proiektua, daude Erasmuseko proiektua nola ez, badakizu joan den urtean proiektuekin jarraitu genuela telematikoki, zeren bideiak ezin ziren egin, orain etxoitzen gaude nola geratzen diren, baina espero dugu kurso honetan ja berriro irikitzea posibilitatea bideiak ere egin ahal izateko. Beste alde batetik, kurso honetako zein izango litzateke pixka mezue nahi gustatuko litzaidakena. Adierazio konpartitu nahi dezuekin datu pare bat, netzat esanguratxoa direla, eta nahiko nuke zuek ere barneratzea eta baita ere konpartitzea datu hauek. Ikastolaren maila akademikoa ona da. Gure ikasleen batxilergoa egitera joaten direnak Astilekura, harremanetan gaude gure Astilekuko lankideekin, eta baita ere segimentu bat egiten nahi ze emaitzak ematen diguten. Eta gure ikasleen emaitzak Astilekukoak onak dira. Alderatuz beste zentroetatik joaten diren ikasleekin inkluso hobeak maila askotan. Bigarren, Burdin Ibarrako orientazio departamentuk egin ere harremanetan gaude. Eta gure hemendik joaten diren gure ikasleen segimentu bat ere ematen ari gara. Handik esaten diguten mezua ere da gure ikasleek hemendik joaten direna Burdin Ibarrara maila ona dutela. Aurten uztailean jaso ditugu ebaluazio diagnostikoren azken emaitzak. Por cierto, emaitza hauen berri bilera berezi batean plazaratuko dizugu guztiei, lasai egon. Baino, hortik adibidez DBH-tik ateratzen zaizkigun emaitzak ere alderatuz Euskadi mailan dauden D ereduko zentro guztiekin
bai euskeran, ingelesen, matematikan, lenguan eta hainbat arlotan, gure ikasleak Euskadiko mediatik goran daude, gainean daude, beraz, gauzak ondo egiten ari gara itxaropen ikastolan. Eta bai batzutan faltan botatzen du nolabait jendek ere barneratzea, hau bereganatzea, eta nik uste dut importantea dela mezu positiboak zabaltzea gure herrian, gure lagunekin, gure lankideekin, eta abar, eta abar. Beraz, hau mezu ona da, eta nahiko nuke gure 50 urte hauetan, hau izatea nolabait itxaropen ikastolaren mezu nagusia. Orain dela 50 urte 11 familiaiek hasi ziena ikastola hau sortzen, une honetan 2022 urtean, 50 urte bete dutenean, harro sentitu ditzen nolabait ikastola handitu egin dela bai, baina ez bakarrik tamainaz eta ikasleekin, baizik eta kalidadean ere. Bere hezkuntza kalidadea ona dalako eta hobetzen ari dalako. Mila esker eta ongi etorri 2021-22 kurso berrira.